Gobernu Kontseiluak etxebidea dimen urritasuna eta laguntza behar duten pertsonentzako foru egoitza berritzeko eta handitzeko obren lizitazioa onartu du. Lanek €1.000.000 baino gehiagoko aurrekontua dute. Jarduera horri esker, ekipamendua zentroaren egungo beharretara egokitu ahal izango da. Eta bertako zerbitzuen kalitatea eta egoiliarren arreta indartu ahal izango dira. Bestalde Kontseiluak Araban ekinean aurtengo laguntzen ebazpena onartu du, Araban enpresa berrien sorrera eta sendotzea bultzatzeko. Deialdiak €1.000.000 laguntzak ematen dizkie, 98 enpresa proiekturi. Gehienak enpresa berriak sortzeko ekimenei dagozkie. Halaber, Gobernu Kontseiluak Araban eta Trebiñuko enklabean euskarazko komunikazio proiektuak sendotu, garatu eta normalizatzeko dirulaguntzen deialdea onartu du. Aldi berean, Kontseiluak honako zerbitzu hauek esleitu ditu. Garaio, landa eta mendizu parketan, Uribarri Ganboak urtegiko esegunean eta urtegiko ibilbide berdearen inguruan, jendea hartzeko, ingurumen heziketarako, bizikletaz mailegatzeko eta ingurumena zaintzeko zerbitzua. Inbertsioa €154.000 da. Beste arlo batean, Arabako Foru Aldundiak EH Bilduren eta Alderdi Popularraren ekimenen aurrean duen jarrera finkatzen duen akordio onartu du Gobernu Kontseiluak. Foru gobernua ez dator bat zaintza partekatu kasuetan baterako tributazioa berrezartzeko proposamenen edukiarekin, baina prest agertu da horiek eztabaidatzeko eta hobekuntza teknikoak aztertzeko. Eta azkenik, laburpen hau amaitu aurretik eta Foru Aldundiaren izenean nire atxekabea adierazi nahi dut Laudion langile bat hildelako lan istripu batean. Familiaren, lagunen eta lankideen minarekin bat egiten dugu tristura handiko une hauetan eta gure babes eta gertutasun osoa helarazten diegu. Gaur Arabako etxe bizitzagunea aurkezten dugu, Landazuri kalean kokatutako bulego berria. Espazio honen helburua argia da, Arabako Foru Aldundiaren etxe bizitza politikak herritarrengana hurbiltzea, modu erraz, zuzen eta hurbilean. Bulego honetan informazioa eta aholkularitza emango dira etxe bizitzarekin lotutako gai nagusiei buruz. Emanzipazioa, alokairua, etxe bizitza erostea, birgaitzea eta errentamendu kontratuetako goraberak. Hemen bildiko dira, besteak beste, alokairurako bermeak, erosteketarako abalak, landa inguruneko ohiko etxe bizitzak birgaitzeko laguntzak eta toki erakuntzako zuzeneko laguntzak. Etxe bizitza lehentasuna da Foru Aldundiarentzat. Horregatik, herritarrak entzun, orientatu eta lagundu nahi ditugu. Etxe bizitzarako sarbidea bidezkoagoa, gardenagoa eta hurbilagoa izan dadin. Bulego hau arte ireki bat da, herritarrentzat eta beste urratz bat Araban etxe bizitza aukerak zabaltzeko.